Zein da azalduko duzuen instrumentua? Gitarra zenbat soka ditu? Kontatu. Zelan deitzen da gitarraren sokak jartzen dugun tokia? Eta gitarraren beko zatiari nola deitzen diogu? Eta zer dauka erdian? Zuloa. Eta zertarako da zuloa? Aterako zuloa. Zein da azalduko diguzuen instrumentua? Gitarra elektrikoa zenbat soka ditu? Kontatu. Eta sokak jartzen diren tokiari nola deitzen diogu? Lastea, oso ondo. Eta gitarraren beko zatiari forma ran horretan? Zein da gitarraren? Gorputza. Eta gitarra horrek erdian zulorik du? Eta soinua non geratzen da? Eta zer behar dugu soinua ateratzeko? Eta non daukazue kablea, erakutsi kablea. Eta gero, kablea nola doa? Gitarratik bafea. Zein da azalduko duzuen instrumentua? Ukelelea zenbat soka ditu lastanak? Kontatu. Primeran. Nola deitzen da ukeleleen sokak jartzen dugun tokiari? Eta ukelelearen beko zatiari? Eta ukelelea zer dauka erdian? Zuloa. Zertarako balio du zuloa? Zein da azalduko duzuen instrumentua? Pianoa. Pianoa zerekin jotzen da? Eskuarekin. Eta zeri egon behar diogu kolpe? Tekla. Ikastolako pianoa zer da? Elektrikoa edo normala? Eta zer behar du? Eta piano normalak zer dituzte barruan? Soka bat edo asko? Ia, jo pianoa pizkatxo bat.